azken aurreko puntua emango diet. Eta zortziko nagusian bertsoa osatu beharko dute. Bana mana emango diet hau. Manes, zuretzako? Bizitzak beste zentzu bat dauka, bera ondoan badago. Maitasun kontuk naizta ditudan nere bizitzan gehiago. Nere bihotzai ark bota dio, barreneraino hor dago. Bizitzak beste zentzu bat dauka, bera ondoan badago. Barreneraino maite mindu naiz, anderkere jetaz klaro. Majo, zuretzako azken aurrekoa korrela dio. Guztiak berdin jarraituko du urrengo astelenean. Politikoak gozo dabiltza, normalen hauteskundean. Daukatena ta ez daukatena, eskeniz jende aurrean. Guztiak berdin jarraituko du urrengo astelenean. Beti bezala izango baidet, bixamona ni gainean. Bost puntukua egin dut eta, barkatu nere kaltean. Barkatu nere kaltean. Azken finean egin behar du bakoitzak bere bidea. Beste guztiek kantatu eta orain txanda da nirean. Azken aurreko puntua denik bertxotarako kidea. Azken finean egin behar du bakoitzak bere bidea. Baina alare originala, gintz-gintz ta zian idea. Gintz-gintz ta